Hondarribiko hezkuntza sistema guztia garai hortan gaztelera zen. Eta horregatik sortu zuten ikastola. Egon ziren guraso batzuk, halako batian ikusi zutenak, gure seme-alabek euskeraz ikastea nahi baldin badugu, guk sortu behar dugu zerbait. Igera, Izaskunetaz, Mari Josetaz, Luis Maritaz, ari gera jende zehatz batez jarri zuten martxan, eta hori kontatu behar da, eta haien hitzetan jarri nahi izan dut nik, uste hori ere oso importantea dela, hori erakusten da dokumentalean, baina azpilan nik markatu nahiko nukena da hori, ez da, lan kolektiboa, komunitatearen aldeko lan kolektibo bat, eta komunitatearen aldeko gauzak lortzearren nola mugitzen den militantziara aipatzen da dokumentalean, guzti hori, ez da. Hasieran hasi ziren irakasle horiek gehienak ezagutu egin ditut nik, gehienak nire irakasle ere izan dire. Orduan bai zen nire historiaren punto bat hasierako hori ez, baina gero dokumentalean kontatzen diren gauzatxo batzuk nik ere bizi izan ditut. Orduan niretzako oso, bai, nolabaiteko nire parte ere bada kontatu duan hori.